Kaixo, ongi etorri, konta iguzu, zergati zaude gaur hemen. Egia esan urte asko daramatzat honetan, hemen eserita, entzuten, laguntzen. Milaka hiritan egon naiz, gela txikietan, sotoetan, liburutegietan, imaginatzen duzuena baino etxe gehiagotan. Beti izan ditut ateak zabalik gehien behar izan duenari laguntzeko. Leziorik ez ematen eta inorrez epaitzen saiatu naiz, empatizatu, entzun eta lagundu, besterik gabe. Testigantza gogorrak ikusi ditut, negarrak, isilunen luzeak, baina baita denbora luzearen ondoren itzultzen diren irribarreak ere. 9 hamarkadatan irte erarik ez zegoela uste zutenekin egon naiz. Ikusi izan dut nola milioika pertsone berriro topo egiten zuten beren familiekin eta batez ere beren buruarekin. Alkoholiko anonimoak dut izena, eta gaur besterik gabe, eskerrak eman nahi dizkiet 90 urte hauetan haien historio pertsonalarekin bidean lagundu didaten persona guztiei, beste batzuen babesa izan direnei, beren bizitzei aukera berri bat emanez. Alkoholiko anonimoak, 90 urte zurekin.